galdeketa ez ofiziala izan, herri galdeketa bat antolatzen dezunean, nahi duzu alik eta jende gehienak parte hartzea. Eozein eratako ez, galdeketatan, baina kasu honetan, nun aldarrikatzen ari gehan erabakitzeko eskubidea dan, kasu honetan bereziki importantia da alik eta jende gehienak parte hartzea, bai bozka emanez, batez ere, baina baita lanean eta inguruan, movimentuan parte hartzea, plus bat ematen diolako zerari ez, galdeketari erantzten dio, ba, jendeak gogoa daukala, benetan hori egiteko. Galdeketa batean parte hartzeko eta erabakitzeko gogoa daukala, eta horretarako hori egiteko prest dagoela, ez da, horren alde mugitzeko prest dagoela. Ikuset, importantea dela, jendeak parte hartzea. Bai, bai, kasu honetan, pentsatze dugu, baiezkoa izango dela eta normalean galdeketa honen alde egiten dunak badauka erantzunaren parte bat normalean mugitzen dana horrekin batera. Baina emaitzaren gainetik, emaitzek importantena da zenba jendeak parte hartzen duen, eta jendeak egin izana eta jendeak parte hartu izana. Ezkenean, baiak lortuko duen porzentajearen gainetik edo azpitik bestea da zeuraski garrantzitsua. Honek ingo duna da gehitu beste herrietan indanarekin eta eskualdean egun honetan egingo danaekin, hemen eskualde honetan da beste hainbat herritan, ez, 50 zona dira. Eta gero etorkizunean egin daitezkenarekin ingo duna da ekarpen berri bat, olatu handitu, olatu horrei ur geixo ekarri eta balio izan ardurak dauzkatenek, ez, ardura politikoak dauzkatenek eta tresnak dauzkatenek erabaki dezaten, konturatu daitezen benetan, behintzat, ba, jendeak zer nahi duen, da jendeak parte hartu nahi duela, eta jendeak erabakitzeko eskubidearen aldeko jarrera bat daukala, eta jarrera hori, bere eskubide hori gainea, pues, gauzatu nahi duela, egikaritu nahi duela, eta hori ekarri beharko luke, ez? Pixkanaka lehenengo bozketa, lehenengo galdeketa, zureski bakan arretatik, pixkanaka, ba, hau izango da, batzen joatea, ez? Azkenean, mugimenduari, ba, bueno, indar eta gorputz handi bat ematen.